txosten honetan, hemen gaur Unai Ubalderi eman diogun txosten honetan, bizikidetza demokratikoaren eraikuntza Nafarroan, aukerak eta zailtasunak lemapean, itzorduak zikloaren barruan egin genuen jardunaldiaren ondorio nagusia jaso ditugu. Irabazle galtzaileen logiketan dauden sektoren aurrean, ari gara hau egiten, eta jakinik horietako batzuk oso boteretsua direla Nafarroan. Jakina da foro sozialak gatazkaren konponbide integrala lortzeko hiru korapilo identifikatu dituela. Batetik, biktima guztiek egia, justizia eta reparazioareko duten eskubidea, eta oraindik existitzen diren diskriminazio egoerekin amaitzea. Bestetik, salbuespeneko espetxe politikaren amaiera, eta hirugarrenez, memoria kritiko inklusibo bat eraikitzea. Hiru korapilo horiek askatzeak, bizikidetza demokratikoaren eraikuntzari ekiteko oinarriak bultzatzeko aukera emango dugu. Nafarroko gobernuaren bizikidetzarako plan estrategikoa. Gure ustez, hain beharrezkoak diren adostasun politiko horiei erantzutea da plan horren arrakastaren gakoa. Bestalde, biktimei dagokionez, 2021 urtean presoen harreraren auzia behin betiko izteko beharrezko baldintzak sortu ditugu. Orain, beste biktima batzuek jasaten dituzten diskriminazio egoerak gainditzeko pauso erabakigarriak eman behar dira. Estatuen biktimaz ari gara hain zuzen ere. Azkenik, memoria kritiko inklusibari dagokionez, kontakizunaren batalla delakoa edo horrela izendatu den horretan, gure ustez, pantalla pasatu behar da. Egungo krispazioaren espaziotik, beste estenatoki lasaiago eraikitzaileago. Eta batez ere, erabakigarriago batera pasatzeko garaia dela. Gertatutakoa ez errepikatzeko oinarriak ezarri behar direla, eta bestetik horretarako, belaunaldi berriei bakearen kultura transmititu behar zaiela. Galdera bat luzatu nahi dugu, zer ari da transmititzen belaunaldi berriei gai honetan? Eta erantzuna. Krispazioa, hitz egiteko eta irtenbideak aurkitzeko ezintasuna. Egoera hori aldatzeko, Hego Afrikan edo eta Irlandan edo hainbesteko arrakasta izan duten ustekabean topo, dialogos improbables ditzen direna, tresna erabili nahi du foro sozialak hemen ere. Korapilo hori askatzeko urtean zehar eztabaidarako gune publiko eta pribatuak sortuko ditugu. Gaur, formalki eskatu nahi diegu parlamentuko talde guztiei, aukera honetaz baliatu daitezela. Elkarrizketarako agertoki berri hau, Nafarroko gizarte zibilarekin baterako eraikitzeko. Nafarroko gizarte zibilaren gehiengoak elkarrizketaren alde egiten du. Arazoak konpontzeko tresna bakar gisa eta bizikidetza demokratikoaren berme gisa.